behar badau, ez dakit urtero errepikatzen dugun, baina urtero sentitzen dugu hitzet, eskerrak ematea ezen aurretik antolakuntzari. Eta eskerrak eman ze, nik froga hau beste 1600 bolondrez bezala tokatzen zaizu edo autua hartzen duzu laguntzeko, eta entzuten den gauzateko bat izaten da, eta batez ere korrikalariak, eta behar bada horrek ematen dio edo arrakastaren oinarria hori da, ze ondo tratatuta sentitzen diren trasladatzen dute behin eta berriz. 1.000 proba ekitaldi turistiko garrantzitsua da Gipuzkoantzat, 100 turista erakartzen ditulako Gipuzkoa barrualdea, bai korrikalariak eta baita haiekin etortzen din laguntzaile eta senitartekoak ere bai. Ikustera beste ikanezto asteburu hortan, bai Goierri eta inguruko herritako gela guztiak beteta egoten dira. Bai ternuak eta bai 1.000-en antolakuntzak, hemengo produktu bat sortzen saiatzen geha, kalitatezko produktu bat, eta hori hemendik kanpora zabaltzen, jendeak ikusi dezala ze antolatzeko aukerak ditugun. Detaileak zaindu egiten dituzte, antolakuntzaren kalitatea, segurtasunari jartzen zaion atentzio guzti hori, eta gero, neritze komentatu duen bezala, gero gure parajetan egiten den lasterketa hau, gure natura ahalden eta era honenean babesten ere saiatzen dira eta saiatzen gera, ez? Euskal Mendizale Federaziotik, gure arduratako bat da, txapelketak edo antolatzea edo, bai eskaladan, zein eskian eta mendiko karreretan, ezta? Eta baditugu hori hainbat modalitate, lineakoa, vertikala eta baita ultra ere, eta gure burua usteetako bat izaten da urterrik urte egutegi erakargarri bat osatzea korrikalariarentzako. Errepikatu ingo dut pixka, baina horre bada ilusio eta borondatearekin orako karrera antolatzen duzuenok, Euskal Herriko ultra txapelketa Euskal Herriko ultra txapelketaren ostatu izatea, eta sorionak zuen lan guztiagatik, ze litzateke posible izango zuen ilusio eta grin horregatik izango ez balit. Dakizuen bezala 9. edizioa izango dau. 1.000-ak 3 lasterketa ditugu, proiektu honek 3 lasterketa bere barnen hartzen ditu, 1.000-ak lasterketa 178 kilometrokin, Goierriko bi handiak 88 kilometrokin, eta Marimurumendi maratoia 22 kilometrokin. Aurten izena ematea irikitzekin batea, iaia Goierriko bi handitakoa eta Marimurumendi maratoikoa ia itxin genitun, alegie dauzkeun mugak bete genitun, eta itxaron zerrenda bat desentekoa eduki gendun. Hori gure ustez postekoa da nola bete ez, horrek esan negolako aurreko urtetan itxena egean lana benetan errekonozitua ikusi zala. Horrez gain datu batzuk aipatzeagatik, gaur egune 1.000-aken 273 pertsona ditugu izena eman da, horietatikan 50 bat izango dira atzerretikan etorko dienak, eta hori baita, azkeneko urte hauetan itxena egean lana erakusgarria, ez? Atzerretikan, geroz da, korrikalarik gehiago ditugula. Goierriko bi handin kasun, esan da bezala, izen emate epea itxi zan, korrikalarik izen ematzutelako, 515 korrikalari izango ditugu hemen, eta horietatikan 12 izango die atzerretikan etorko dienak. Eta maratoian kasun, 275 korrikalari izango ditugu, baita inskripzio muga gaindituta, eta kasu honetan, kanpotikan etorko dien korrikalarik gutxigo izango dira. Javi Dominguez badaukeu, Jon Aizpuru badator, nik uste horiek kontutan hartu harriko izango dira urtene baita. Felipe Artigue dator, horre iaz buruka hartan ibilizien korrikalarik badatoz. 1.000-tan nik uste horiek kontutan izan marko ditugula, neskan kasun, Elena Calvillo behasen daga horre izango dugu, azkeneko urtetan horre podiumen ibiliana, Jone Urkuzu iaz 3. ustet bukauzola, Esther Hernández, Eua Maier, Goierriko bi handin kasun, baita iazko podiumek errepikatzeute, Dani Agirre bat, Mikel Etxeberria bat, neskan kasun, Monika Rajera bat, Maili Mujika bat, Ester Casajuana, Uxue Fraile dator, maratoian kasun, Aleix Bautista, Ruben Hernández, Eneko Garde, neskan kasun Amaiur Iglesias, Itziar Andueza,
Maite Anton, bueno, gehien bat, hemendikan kanpo esperientzion jendea, lasterketan bertan, ja podium egin dona eta horiek jarraitu behar izango dienak.